Kaixo, A1 ibilbideko 3. moduloko 2. ataza egiteko, eskatzen didate egitea jarduera bat, interneten informazioa nola bilatu erakusteko ikaslei, nola bilatu eta lortzen duten informazio hori nola tratatu. Bueno, eduki behar ditu atal hauek eta prestatu du dokumentu bat. Lehenengo, ondo begiratu ditut ematen dizkidaten infografiak, ze hauek gero erabiliko ditut ikasleekin erakusteko. Zein bilatzaile dauden, nik erabiliko ditut DuckDuck eta Google. Hau pribazitatea mantentzen du eta ez gaitu rastreatzen. Google badakigu zer den. Bueno, eduki hauek eskaini dizkigutenak ikasleekin erabiltzeko modukoa dira. Orduan, nik pentsatu dut egiten dudan jarduera bat, hori erabiltzea ataza honetarako. Teknologia gaian, lehenengo mailan, gailu elektronikoak sortzen dituzten hondakinen inguruan informazioa aurkitzen dugu. Orduan, bide batez erakusiko diet, bilaketak nola egin internetez, eta aurkitzen dutenak ze lizentzia mota daukan. Jarri ditut lorpen adierazleak ere, eta hemen jarduera azaldu dut. Pixkanan zer egingo dudan ikasleekin, eta zer ebaluatuko dudan. Hau eduki ondoren, egingo nukena da, dokumentua ja amaituta daukadanean, deskargatuko nuke PDF moduan, ze gero Moodlera igo behar dut PDF moduan. Deskargatu PDF bezala, gordeko dut, eta gero hau igoko dut Moodlera. Egin badut Worden, egin beharko nuke guardar PDF bezala, hau gordere nahi duan lekuan, eta gero igoko nuke fitxategi hori, PDF hori, igoko nuke Moodlera. Eta horrelaxe, ataza eginda eukiko genuke. Bueno, aio.